Bagizu zein den basoko animalirik ederrenetakoa? Ontza da. Azalduko izu ez zergatik. Ardiek solasten zuten garaietan, zeiten zuten garaietan, ontzek, ez zuten lumaik. Eta esaten dutenez, lotxatu xamarri biltzen omen ziren basolan zehar. Inork ez begiratzeko esperantzan. Baina egun batean, enara txiki bati edo. Alako zehozer sortu omen zitzaion bihotzean, eta beste txoriekin elkartuta esan zian. Ei, lagunak, ikusi nola dagoen ontza gaixua, beti lotxatuta, beti gordeka. Utziko aldiogu bakoitzak, luma bat, bakarra. Eta hala, lumatuko dago bezala. Eta hietako bat, usua uste dut zela. Hain zegoen unkituta esan zula, bai, gainera ederren emango diogu, merezi du, sufritu duen guztiarekin. Eta hala, banan-bana, txori guztiak bere gana joan, eta lumarik politen eman omen zioten. Handi gutxira, untza. Lumaz beteta omen zegoen, eta hain ederrik usten zen. Egun osoa pasatzen omen zuela, errekari behira, bere burua behira. Horren bertzen, aztu egin zuela, nondik zetorren. Eta handi gutxira, luma jasota handi gutxira, ez zuen basoko animali bakar bat ere agurtzen. Eta momentu hartan, enarak, berriz ere denak elkartu, eta esan zien. Ikusi alduzue, nola da bile, gure ontza beti, arrotuta. Niri kontatuko diazu, atzo, kantuan entzun nuen erreka ondoan. Eta zer kantatzen zuen? Hantxe nabaritu nuen, eta laseko zerbait esaten omen zuen. Gora eta gora beti eta gora beti ni, nere disgustu eta zoritxarrak zini. Gora eta gora beti eta gora beti ni, nere disgustu eta zoritxarrak zini. Hori abesten zuen, abai! Eta egun hartan, baso guztia elkartu. Eta erabaki zuten, handik aurrera, ontza, gauetan bakarrik aterako zela. Eta nik oraindik, ez dut egunez, ontzik ikusi.